Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, neskamutillo. Kaixo, Ainoa. Zemu zaudete? Ja irister daudez oporra kaste santotakoak, eta bueltan elkar ikusten geanen, eta azten geanen elizan ere, presentzialak ikusten, ze bestela ez gez auture ingo. Hori da. Urtia jungo zaigu, elkar ikusi gabe. Hori da. Bueno, gogoratuko dugu gaur, lehengo asteko gaia. Gogoratzen dezute zein izan zanen? Izan zan, Jesusen azkenengo egunak. Nola etorri zanen bere lagunekin Jerusalemia astotxo baten gainean, eta jende guztiak agurtzen zion errege bat baliz bezala, gero eraman zitun bere laguntxuak, apostoluak edo ikasleak azken afarira, eta Jesusek bazakein zer gertatuko zitzaionen azkenengo egunetan. Orduan juntzan, batzuk hartu zitun eta Getsemanira juntzan, errezatzea. Eta handik ondoren, epaitua izan zen eta gurutzitzatua. Hori da. Eta gaur ze ikasiko dugu, Itxaso? Gaur ikasiko dugu Jesusen piztuera eta emakumeen agerraldia. Ostiral gauian, hilda geho, jetxi zuten gurutzetikan, eta, ohitura zan, hilobian sartzeko orduan, emakumeek iten zuten gorpua garbitu, lurrindu eta prestatu. Baina, kasu honetan, ezin zuten prestatu, larun bata zalako, hango jai eguna. Eta, guain irakurriko dugu Biblia eta ikusiko dezue ze gertatzen zen. Eta hortarako, prestatu iten geha, bai? Hori da. Eta prestatu baino lehen ingo dugu gauza bat, Ainoa. Ingo dugu aitaren ikasi. Jakingo dezue ja, baina orain arte ez dugu inoiz egin. Ez. Eta ze eskukin azten da? Eskubiakin. Beti eskubiakin. Eskubia, tengo dugu aitaren, semearen, Espiritu Santuaren izenean, amen. Eta Biblia irakurtzeko, prestatu diko gea. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Eta astero egiten dugun bezala, Biblia irakurtzeko, egiten dugu kandela piztu. Larunbata igaro zenean, Magdalako Mariak, Maria Santiagoren amak eta Salomek usain gozoko ukenduak erosi zituzten, Jesusen gorpua gantzutzeko. Eta asteko lehen egunean, goizean goiz, eguzki atera orduko, hilobira joan ziren. Honela ari ziren beren artean. Nor kenduko digu hilobi sarrerako harria? Igandean, eguzentziarekin batera emakumeak joango dira hilobira, Jesus garbitu, lurrindut, lehen esan duten bezala egitera. Eta beraien kezka bakarra da, hilobiko harria, handia zan harri hori, zeinek mugituko zien. Begiratu eta harria alboratua zegoela ohartu ziren. Oso astuna zen arren, hilobian sarturik gazte bat ikusi zuten eskuinaldean eseria, soineko zuriz jantzia, eta erabat izutu ziren. Baina hark esan zien, ez izutu, Nazareteko Jesus gurutziltzatuaren bila zabiltzate. Piztua da, ez dago hemen, ikusi jarri zuteneko tokia. Gerturatzen direnean,
zer ikusten dute? Barri handi hori mugituta dagoela. Eta gelditzen dira, ui, ze gertatu da hemen? Bueno, eta zer ikusten dute? Mutil bat txuriz jantzita, bai? Zergaitik egon da txuriz jantzita? Bueno, Elizan, txurila, da bizi berria, argia, berpizkundea, eta zer esaten die mutil honek? Ez edukitzeko beldurrik, Jesus piztu dela. Askotan entzuten dugu hau, beldurrik ez izateko piztu dela Jesus. Zer nahi du esan honek? Gure barruan dagoela, Jesus gure barnean dagoela, ez edukitzeko beldurrik. Emakumeek hilobia utzik dagoela ikusten dute. Hau, nahiko seinale izango litzateke, mutil gazteak esaten dien bezala Jesus piztu egin dela ikusteko, baina, behaiek pentsatu dezakete norbaitek gorpua eraman duela hortikan. Orduan, gazteak esaten die, beste seinale bat ematen die. Zoazte bada, haren ikaslei eta Pedrori bereziki esatera. Zuen aurretik joango da Galileara. Han ikusiko duzue, berak esan bezala. Zer esaten die mutil gazteak emakumei? Galileara joateko. Zergatikan esango die Galileara joateko? Zuek gogoratzen zeate Jesusek non topatzen ditun bere lehenengo ikasleak? Bai, Galileako lakuan. Arrantza naizian. Hori da. Bueno, eta guain errezatu egingo dugu. Jesus berpiztua, irakatzi ezadazu zure presentzia fedearen begiekin deskubritzen. Aurrera zoaz, itxaroten nauzu nire Galilean. Hau da, etxean, eskolan, nire ekintzetan, katekesian, parrokian, mesetan, edonora joaten naizenean. Jesus berpiztua, irakatzi ezadazu zure presentzia fedearen begiekin deskubritzen. Orain abestitxo bat abestuko dugu, bale? Hori da. Aber ikasten dugunen hurrengo asteako. Hau da jaunak egindako eguna, postuta alaitu gaitezen, aleluia. Kaixo, neskamutilak, behitu, aste honetako eskulana hau izango da, bale? Otoitzean ikusi dugun bezala, esan deu, leku asko daude Jesusekin topa egiteko otoitzian, ezta? Amendakau, lau leku, adibidez Elizan, Jesusekin elkartzen geha, eta otoitzaren iten deu, gure familiakin edo gure lagunakin ere, otoitza ebai alde hoin gure gelan edo zuek alde zue marrazki honekin moztu eta bere onduan zure gelan Jesusekin topa egiteko kandela piztu eta Jesus etorriko da zurekin otoitzean.